Azken gaiko kausa eta ondorioekin trantsizioa landuko dugu gai honetan eta zentratu behar gara bortizkeria politikoaren inpaktuan. Guazen ba. Mila bederatziehun eta hirurogeita hamabosteko azaroaren hogeian Franco hil zenean, ezegonkortasun handia zegoen eta ez zegoen argi botere politikoaren etorkizuna zein izango zen. Frankismoa gainera zatituta zegoen aperturista eta inmobilisten artean. Gogoratu, aperturistek frankismoarekin jarraitu nahi zutela, baina erreforma batzuk eginez, eta inmobilistek ez zutela ezer aldatu nahi. Gainera, herriak aldaketa demokratikoak eskatzen zituen. Bestalde, ezin dugu ahaztu nola bortizkeria politikoaren kausa nagusietako bat frankismoaren ondarea izan zen. Hau da, trantsizioaren lehenengo urteetan, estatuko aparatu guztiak, polizia, armada, administrazio publikoa, frankisten eskuetan zeudela. Eta frankista hauek errepresio gogorra erabili zutela herriaren aurka. Oposizio demokratikoak honen aurrean aldaketa sakonak eskatzen zituen. Bai PSOEek, bai PCek, bai CNTek, bai talde abertzaleek Katalunian eta Euskal Herrian, eta mobilizazioiek kaleetara eraman zituzten. Horregatik, tentsioa handia izan zen. Tentsio honek, are gehiago gora egin zuen ultra eskumako taldeek egindako atentatuen ondorioz. Hemen, argazkian, atatxako hilketa ikus dezakezue. Gainera, etak bere jarduera armatuarekin aurrera egin zuen Euskal Herriko autodeterminazioa exigituz. Bestalde, ezin dugu ahaztu nola krisi ekonomikoak, langile mugimenduak, greba ezberdinak aurrera eramatea ekarri zuen. Eta poliziak errepresio gogorra ezarri zuela langileen aurka. Horren adibide, hemen argazkian daukagun 1976ko martxoaren 3 Gasteizen gertaturikoan. Non, Espainiako poliziak 5 langile erail zituen. Ez dezagun ahaztu. Bortizkeria politikoak gainera ondorio sakonak izan zituen bai gizartean baita erakundeetan ere. Espainiako politika ezegonkor mantendu zen eta tentsioa izugarria izan zen. Alde batetik, ultraeskumako indarrek aurrera eraman zituzten atentatuen ondorioz. Beste alde batetik, etak eraman zuen borroka armatuaren ondorioz. Eta ezin dugu ahaztu gero aipatuko dugun estatuaren errepresioa ere. Testuinguru honetan eman zen Espainiako 1978ko konstituzioa eta talde ezberdinen arteko adostasunaren emaitza izan zen. Urtebete beranduago, baita ere adostuko zen autonomia estatutua, Gernikakoa. Baina guzti hau testuinguru bortitz batean kausatu zen, horren adibide nola adibidez Tejero generalak eman zuen estatu kolpe saiakera 1981ko otsailaren 23an. Eta gatazka are gehiago areagotu egin zen, Espainiako estatuak eraman zuen estatuko terrorismoaren bitartez.